Kaixo lagunok, gu Mai eta Iker gara, DBH-ko ikaskide. Ongi etorri, Arrigorriagako institutuko lehenengo DBH-ko mailako ikaskideen antolatu dugu pastoralea. Dakizuen bezala, pastorala Zuberoan bertsoz egiten den antzerki bat da, eta guk antzerko zerbait egiten saiatu gara. Arrigorriaga zure herrian zentratu. Gure gidoia Arkaiz Zipitri Arrigorriagarrak idatzi du, eta gure eginkizuna izan da Arrigorriagako historia kontatzea. 1930 hamarkadetik hasi eta gaur egune arte nola aldatu den ikusteko. Memoriak esperantzarako taldea badagoela erakutsiko digu. Pastorala 45 minutu iraungo du. Gehiago luzatu gabe, espero dugu zuen gustuko izatea. Ongi etorri senide, ongi etorri laguna, ona hemen 20. mendearen oihartzuna, uholdeak Teodosia, Edurne eta Argala, historia oroitzera, dator gure pastorala. Teodosia Ortega naiz, herri honetan emagin, beti prese emakumean, seguru erditu dadin. Guraso izango gara, nola erditzen ote da, umea badatoreta, burua zenbat atera. Jose Miguel Beñarra naiz, argalakideentzako, askatasuna gura dut, gure herriarentzako. Zaldibarreko alaba, Edurne daukat izena, euskara bultzatu nahi dut, Arrigorriaga bizena.
Oiala. Oialak, oialak, nor nahi ditu oialak. Kaixo, Natividad, zelan eguna. Kaixo telere, hemen apropastintzen. Oialak, zer zaparro, zer zaude ditu. Hemen jolasten. Oialak, oialak. Kaixo Juana, oialik behar ote duzu. Merkeak eta onak pila bat dituzu. Kaixo telero jauna, eman horrekoa, kilo bari josiko dio soinekoa. Egun hon Natividad, zera zure neba, gaur ere atera naiz ez nea saltzera. Iepa Josepa, nire neba... Iepa Josepa, nire neba da Bilbako, ez nelitro aldean nuke zerako. Kontatuko dudana gordeia aldean, gertatu zen den baztoko bidean, batzigari pila bat zera, batzigari pila bat zera makatuko, eta lurrera jauzi zitzaion bazoan, amak ezan bezala ardurari deitu, zion baina horezen ardura agertu. Azkenean garia jaso zuen berak, baina bere buruan zituen galderak, etxera itzuli zen amari galdu. Arduraren gozu nahi zuen ulertu, eta pizkat kostatu arren ulertzea, ikasi zuen zer den ardurak hartzea. Ungaiko karriketan ari da, begiak horroizo, ardeko bake bila. Gortitza, esokini matzua, gortitza munduen, ondarruna dura. Karrika, ezker eta estuin, hainbat esku langile, hain antzetsu eta hain duin eta bat. Artista langilea, arras baditu nauen zapeta egilea, zapeta egilea, zapeta egilea. Zapeta honekin izibiltzen, egungoak erosi, nituen miarritzen. Hara non, hauen berdinak, dituztai horaiene, aintzinian eginak. Loriaz, gelditu diz begira, gene zapeta gizon, gunek eginako tegira zuena. Egin dute bidea, Munbaiko espaloiko zapeta egilea. Zapeta egilea, zapeta egilea, zapeta egilea. Munduak baditu milagako, eta zure zapetak ez dira enetako. Nahiago herrikidek egina, azkoituko abarketa, haurengo espartina. Emanik zakoa izangoa, horren bakak indunden, bi aurren sokolat, banoa bakortza. Zerka beza berea, izan duzan Munbaiko zapeta egilea. Zapeta egilea, zapeta egilea. Tra la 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 la.
la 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 la, la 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 la. Teodosia puntua egiten ari da eta gizon bat agertu zaio urduri eta lasterka. Nik urdiatzera joango naiz lan batzuk egitera. Izango naiz emakume bateri laguntzera. Tok, tok. Teodosia, marra erditxear dago. Puntua utziko etxoa hartu eta joateko prest nago. Zure emaztea zera dago, operazio bat ditu. Ez dakit ez nintzen etorriko, jakintza horiek ban. Hemen zehatu, eta jarraitu gintzaka, burua kanpoan dauka eta ez zaio askorik falta. Ai, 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 ia ezin dut gehiago, azken burua behar du marga, Eugenio hemen dago. Zigorra gurez barbituko du, zigoreztean moztean, eta berehala egongo da, zuen besoen artean.
lamurditzen, argala pentsatzeari, ezin utzi eta bizi zen. Akademiara sartzeko ordua, noiz iritsiko zain nago banku honetan. Ezerita nagoela, pentsatzen ari naiz. Pentsatu eta pentsatu. Ezin diot pentsatzeari dut. Nire bizitzan pentsatzen dut, gizaki guztien bizitzan. Zeinen tristea den, desio dugun horri uko egin eta bizitza guztian zehar, gustatzen ez zaigun zerbaitean aritzea. Filosofia maite du, eta gaur arte sortu diren teoria filosofiko guztien pisu batean bakarrik ustea nahi nuke, ezagutuz eta kritikatuz. Nire filosofia propioa sortu ahal izateko. Hori egin ordez, nire bizitza ingenieritzari eskaini beharko dio. Filosofoak irakurtzeko desira erabat alboratu eta ahaztu beharko du. Ahatik, jainkoak nahi badu. Inor ezin dugu nire filosofia propioa sortzea ekidin. Gaixotasunak bakarrik ez zaitu amildu, desberdikeriak eta pobreziak hildu. Ez egon triste, Jose Mari, ez egin negarri, izilia gaitu. Zer bat duen, jainko bat dago, eta han konpentsatuko zaitu. Nire ahoak hori zioen, eta gau zergatia ezin dut ulertu. Bihotzak hau jugatzen baitu. Ez egin hori, gezurra da. Konponbidea izanik, ume bat sufritzen usteko gai bada, jainkoa izan da ere maltsurra da. Eta inork ez luke maitatu behar da. Neska horrek 11 urte izango ditu, asko jota 12. Familiako engandik urrun egonik, sufritzen egongo da inguru faltsu eta hipokrita honetan. Eta harima txikituko dioten esperientziak behar baino lehen biziko ditu ziurrenik. Nolatan orar dezakete munduak halako injustiziari? Bere kontzientziari ihes eginez, atxeden hartzen ari den industrialaria bez bat izango da ziurrenik. Ezin dut ziurtatu, baina irudikatzea gustatzen zaio. Aldizkaria irakurtzeari ustean, zerbait hartzera joango da tabertara. Gaizki ordaindutako bere langileek 12 orduko lanaldiak beretzen dirauten bitartean. Egunero elizara doanez, eta kalitate elkarte bateko lehendakaria denez, pertsona ona dela uste du, baina justizia berarima beresten da du. Entzun alduzu Parisen pasa berri dena, Mundu ematen aldera bilente dena, eta badakizu atzoko berria. ondarru jarri dute ipurrina berria. Iratzen nuen hau beste bat aspaldi.
Taierrean lan egin da, egunez da gelditu, papelerako eskola, euskaraz busti nahi ditu. Taierrean bakarrik utzi behar zaitut, euskarako eskola zortziretan baitut. Oso ondo lastana, lasai joan, ea horrela euskalduntzen doan. Kili berriak ditut bezapean, pasatu idazu modu diskretu batean. Arratsaldeon, segan zaudete, ze polita elkartzea. Arratsaldeon, ederto gaude, ze polita elkartzea. Kortokatzen da, familiako ideak ezagutzea. Badekazteko dena hartu zait. Nahi aldizu laguntzea. Hermano nepa, edo anaia, hermana izparreba. Hermano neba, edo anaia, hermana izparreba. Ia izeko, tio osaba, dena ondo ulertzen da. Dena ulertu dizugu eta guazen zerbait eta bestera. Ikusi mendizalea, baso eta zelaia, menditotor gainean, igo behar dugu, ez nekean, ez da bide txarra, bora, Euskal Herria, gu Euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Mendia zen ikurrin eder, ezkena zaiuta esian. Hamar gazteren lerdena, makia luzez bidian. Erdi bitxi daur berdiok, harin ordu azkantari. Dana emon bihar jako, maikera askatasunari. Dana emon bihar jako, maikera askatasunari. Dago arratsa, Euskadiko lur gainean. Hamar gazteren lezena, makia luzez bidian. Gazteri horren bidarra, baidara dira zorizan. Aberri bat esan minez, Duridadi lerrizan. Askatasun gauza erutz,
Labean eta begira elekadoala urez bete eta bero eta gorago arriskurik aldago. Ura behar dugu baina ezen besteala baina hau baina putuz betera planta eta errepanen gora kaskoak eta gora gero eta gero arriskurik aldago.
argindarrik, ez da ere urik, baina aurrera egin daiteke baturik. Palak eta mangerak eskuan hartuta, kaleak garbituko ditugu apurka. Basiritara jeitzi dizkigu arrautza eta azki freskoz betetako kutsa. Kanpotik iritsi da botiretan ura, jendeak borondatez emandako ura. Komertzioak ustu, ura atxikatu, kudatzekoak bota, aldera salbatu. Gauza batzuk konpondu, aizteak berriztu, eta denon artean herria berriztu. Moak eman behar duen edozeni, atea zabalduta etzea etzeni. Urak eraman digu, nahi baino gehiago, baina elkartasuna bizi dago.
da, herria bizi modua, biak daude aldatuta. Ziztu bizian goaz amamaren gana, ea amaitzen dugun euskarako lana. Etxean geratzea da nire asmoa, bitartean torri egitera noa. Agur! Orosi badarentzat daukat paketea. Espero dut guztia ondo egotea. Atzo eskatu nuen beroki urdina, gaizki badut itzuli behar du jakina. Etxean gaude ama zer norako lana. Kontatu ezazue amamak ezana. Ama,
historia bizi garen, azarri ezin hobea.
Kontuzarak ekarri, ditu berri berrira, egun urteko bidean, zenbat urritu dira, aldatu da espazioa, aldatu da perspektiba, aldatu gara agazki, kolektibotik zelfira, aldaketak aldaketak, arrigoria da bizida, belaunaldiz belaunaldi, eman diogu segida, segi dezagun herria, egiten denon herria, iraganago